Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kasetaren bideologa. Prestatu maletak, gaur Amerikara joango gara. Paisaia izugarriaz eta bizitzaz beteriko herrialdea. Gaur Txilera joango gara. Txile oso berezia da. Bere formagatik, bere paisaiengatik, gure bidaiaren hasiera Santiago de Txilen izango da, herrialdearen hiriburuan. Honetan, Cerro Santa Lucia eta Cerro San Cristobal bisitatuko ditugu. Eta noski, Txileko gastronomia dastatzeko lekuetan egongo gara. Merkado Zentralen eta La Vegan. Ondoren, Atakamako basamortura joango gara. Bai, Txilen basamortu bat dago. Dunak eta geizerrak ikusiko ditugu. Ondoren, Torres del Paine eta Patagoniara abiatuko gara. Laku eta mendi oso ikusgarriak dituzten lekuak dira. Eta gero, Txileko kostalde izugarria bisitatuko dugu. Adibidez, Valparaíso eta Viña del Mar. Hori bisitatu eta gero, Paskuako uhartera joango gara. Hainbat lekutan Rapa Nui izenez ezaguna dena. Polinesiako kultura eta Moai erraldoiak ikusteko aukera paregabea. Eta azkenik euskaldunek utzitako arrastoak ikusiko ditugu. Txilen dauden euskaletxeak bisitatuko ditugu. Eta noski plater tipikoak probatu behar ditu. Adibidez, empanada de vino, kuranto eta Txileko ardoa. Hortaz aparte, badakizu zergatik Txileko eraikuntzak hain gogorrak diren? Erantzuna da lurrikarak. Zoritxarrez, Txileko herrialdean zenbait lurrikara daude. Horregatik, azpiegiturak prestatu izan dituzte. Eta zuk, Txileko zein lekutara joango zinateke lehenengoz? Rapa Nui, Isla de Pascua uhartera, Santiago de Txile hiriburura, Atakama basamortura, ala Txileko euskal etxeetara. Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga, beti bezala eskerrik asko eta laster arte.